Arratsalde on danoi. 2025ko otsaileko 27ko ohiko osoko bilkuriai hasiera emango ixeu. Gai zerrendan 4 gai. 2 akten onespena, udaleko erabakita kudeaketaren berri ematea, Mutrikuko udalaren 2025 ekitaldiko aurrekontu orokorra eta azkena 4. erregu galderak. Bueno, lehenengo puntuakin hasiko gea, orduan ditugu urtarrileko 30ko aktia eta otsaileko 13ko aktia. Hor zehose jasotzeko, aldatzeko? Ez. Aurra ingo dugu orduan, onartzen dira eta aurra ingo dugu. Bigarren puntuan, udaleko erabaki eta kudeaketaren berri emate hontan 3 azpia taldakau. 2025ko urtarrileko alkate, hirigintza eta ongizate ebazpenak. Alkate ebazpenetan dakau 50 ebazpen, hirigintzan 32 ebazpen, eta ongizaten 8 ebazpen. Hemen zehose? Ez? Aurre orduan. Bigarren azpiatalian, berankortasun txostena, 2024 urteko 4. hiruhilekoa. Hau badakizue pasatzen deula plenotikan 3 hilabetian behin. Eta, bueno, hau izango da iazko azkena. Urtarrileko 16an pasau gendun tokiko gobernu batzordetik 2024 urteko azken faktura zerrenda, eta honek dia datu esanguratzuenak. 1.329.814 euro eta sentimo bat gaztaudia fakturak ordaintzen. Hortik, 1.329.765 euro eta 29 sentimo legezko epearen barruan, hau da, 30 eguneko epian, 891 fakturatan banatuta, 189,72 izan da, eta 48 euro eta 72 sentimo legezko epetik kanpo, 51 egunetik 60 egunetako epian bi fakturatan banatuta, eta honek izan dira 100,022. Txostena danok jaso dezu eta ez da, zehose bali madakazu esateko, o bestela hurrengo ogasun batzordian ere tratauleike gaixa. Bai, aurra orduan. 3. azpiatal hontan, udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza hontan oangoan ez deuengo rondaik, bestela ere hurrengo puntuakin eta desente luzatuko dugu plenua eta. Bueno, 3. puntuan, Mutrikuko udalaren 2025 ekitaldiko aurrekontu orokorra. Punto honek ere berez 3 atal izango ditu. Bat izango dela udalaren aurrekontu propixua, gero Mutrikulantzen Soziedade Anonimoaren aurrekontua eta plantilla organikoa. Eta 3 bozka batian onartu edo atzea bota behar dira. Bueno, hasiko ge orduan lehenengoakin udalaren aurrekontu propixua. Bueno. Zerreratxo bat egingo detasieran, pixkata saltzen prozesua eta gure asmoak. Ez dakit txentzutzezat? Bai, bale. Bueno, aurrekontuen udalbatza urteko punturik garrantzitsuenetako bat izaten da. Aurrekontuan ez dira bakarrik gure kudeaketaren lehentasunak jasotzen, hurrengo urtean herritarren biharrei zela erantzungo dixeun ere zehazten da. Naiz eta gero batzordeka zenbakita zehaztasunak emango dian, nik laburpen orokor bat eingo dut, onai hau aurretik jarraitzu deun prozesua, kopuru klabiak eta aurretik ditugun erronkak azaltzeko. Lehenik eta behin, nabarmendu nahi deu, aurrekontua udalbatza osatzen deuen beste bi alderdiakin partekatu dela, lanketa bateratua itxeko proposamenetik sortutako prozesu bat izan dela, eta gardentasunez jarraitzutako prozesu baten emaitza dela. 2 bilera izan ditugu, oposizioko 2 alderdisekin, EAJ-PNV eta Berdeakekoekin. 2 bilera hoietan aurrekontuaren lerro nagusiak aurkeztu zian, xehetasunak azaldu, ekarpenak entzun eta baitza konpromisuak hartu ere.
Ondoren, aurrekontua ogasun batzorde informatzailetik pasau zen, prozesuan erabat irikixak egon geha elkarrizketako eta lankidetzako gure konpromisoa erakutziz, kudeaketa publiko arduratsuaren oinarrixak dialako. Hasierako negoziaketa prozesua azalduta, 2025 urteko aurkezten deun aurrekontu osua 12.753.839 euro eta 15 zentimokoa izango da. Zenbaki honek gure diru sarrerak eta gastuen oreka islatzen deu. Normalian aurrekontu egunean gastuai bakarrikan erreparatzen dixeu, baina sarrera tala ere garrantzitsua da. Ordenantza fiskalak lantzia aiatzen danean ere gauza independiente moduan ikusten deu, baina guztiz lotuta do aurrekontuakin, gaur ekartzen deun aurrekontuakin. Gastuak bezain garrantzitsuak dira sarreran, izan diru laguntzan bitxartez, zuzeneko edo zeharkako zergen bitxartez, tasen bidez edo transferentzia arrunt bidez. Eta zoritxarrez, gure aspirazioak udalerri bezala, transferentzia arrunten menpedoz. Gure sarrera arrunten 75% beste erakundetatik datozen diruetatik jasotzen dituguta. Beraz, gure aurrekontuaren errealitatea ulertzeko, ezinbestekoa da gure diru sarrera iturri nagusietako bat azaltzia. Gipuzkoako Foru Aldundiaren udal finantzaketako foru funtsa. Foru funtsa, Gipuzkoako udalerrien artean baliabideak banatzeko mekanismo bada. Herritarrei oinarrizko zerbitzuak eskaintzea bermatzea helburu dakana. Aurten forofuntzetatik edo fondo foraletik 4.791.413 euro jasotzea aurre ikusten dugu. Gure diru sarrera totalaren 148%. Erraz ulertzeko, Foru Aldundixak gure herrixan erroldatuta dauan pertsona bakoitzeko 822 euro eta 22 zentimo bideratzen dizkigu. Datu hau garrantzitsua da, funtz honekiko daukagun menpekotasuna ulertzeko eta ondorixoz etorkizunean gure diru sarrera itxurrixak dibertsifikatzeko ariketa nekeza eta gaitza etxia komenizaku. Gastuei dagokionez eta zehatzo eguneroko gastuei dagokionez, udalangileen soldatak, funtzionamenduko gastuak eta diru laguntzak barne hartzen dituen gastu arruntak, diru sarrera arruntekin parekatu dira, urtetik urtea tartea txikitzen joan dena. Hau, egungo egoera ekonomikoaren isla da. Pandemiaren ondorixuek, nazioarteko gatazkek eta inflazioak markatutakoa. Faktore hauek, kostuak nabarmen haunditzu dituzte eta oinarrizko zerbitzuak kaltetuko ez dituzten gastuak murrizteko moduak bilatzera bihartutagoz. Etxeko ekonomixan, hipotekan eta erosketa ahalmenean danok jasatzen ari gea garestitze hortatik udala ere ez do salbu. Hala ere, argi utzi nahi deu, aurrekontua ez dela dokumentu zurruna, dokumentu itxi bat. Aldaketa egokitzu bihartan tresna bizixa eta malgua da. Horretxio aurrekontu hau ikuspegi zentzudun batez diseinatu deu. Diru sarreren aurreikuspena betik egin deu eta gastuak aldiz masimoetara bota ditugu. Honekin zezan nahi deu? Aurrekontuak espero deuna baino egoera txarrauan diseinatu ditugula. Hau da, txarrenean jarritxa. Modu hortan, gastuak aurkezten ditugunak baino gitxio izatia, aurre ikusten deu, eta sarrerak berriz haundixauak. Baina era hontan diseinatutako aurrekontuak ez biharren aurrean gastuei aurre itxeko aukera ematen digu. Udalaren egonkortasun finantziaxua aurkezten deun zifretatik arutzo arriskuan ez jartzeko. Gure helburu argi do, gastuak arintzia eta batez ere diru sarrerak haunditzia. Honek ez deun nahi esan, baliabideen kudeaketa eraginkorragua bakarrik egingo deula. Finantzaketa bide berrixak lortzia ere tokatuko zaku, eta tokiko garapen ekonomikoa bultzatu biako deu. Badakigu ez dela erreza izango, baina konpromisua hartuta dakau, mutriku, udalerri oparo eta jasangarri baten alde lanetxen jarraitzeko. Hala ere, aurten proiektu berezi badakau, komenduaren eraberritze integrala.
herriko azken urtetako proiektu estrategikoetako bat. Proiektu horrek, azken urtetako obrarik handiena eta inbertsio esanguratsuena eskatzen dugu. Udalak azken urtietan beti izan deu zorpetzia, eta urtetako lanaren ondorioz 2024an zorra 0 izatea aiau ginean. Eta urten, lehen aldiz gure kontuetan, gure aurrekontuan, ez da gastuetan finantza pasiborik aurre ikusten. Eta gure ustetan orain da momentua berri zorpetzeko. Zorpetzi ez da aurrekoa bezainbestekoa izango, baina komendua bezalako proiektu bat zorpetu gabe etxia, Mutriku bezalako udal batentzat isa ezinezkoa izango litzake. Iaz, 3.465.000 euroko kredito konpromiso hartu gendun 2025an obra hau finantziatzeko. Proiektu honekin, eta aurrerago azalduko ditugun beste inbertsio batzuekin, gehienez 4.454.274 euro eta 15 zentimoko kredito berri bat eskatu biako deu. Gehienez esaten dut, aurretik aipatu duten moduan kopuru hori gitxitzeko lanketa eingo deulako eta sarrerak igotzeko edo irteerak gitxitzeko lanketa eingo deulako. Egoeria hobeto ulertzeko aldeu konparaketa baten etxeko ekonomisakin. Familia batek etxian obra bat eraberritzea handi baten bihar baldin badeu, teiatua konpontzia, sukaldia berriztia, seguruenez mailegu bat eskatu beharko doala. Baina mailegu hori ez da gastu utz bat. Etorkizunerako etxia ondo egotia bermatuko doan biharrezko inbertsioa da. Gauza bera gertatzen da udalakin. Eskatzen dugun kreditua ez da kapritxua. Herri osoari onura ekarriko dion azpiegituretako inbertsio estrategikoa baizik. Eta familia bea kontutan izan da, normalena da zorpetzia. Ia guztiok, ixadanak dakau hipoteka edo kredituren bat, udala ez do zorpetze hortatik salbu. Horren adierazle, 2024an Gipuzkoako 11 udalerri zorpetu dira, eta 2025an beste hainbat izango gea, zorpetuko geanok. Zerbait normala da, beti ere norberaren ahalmenaren barruan zorpetzen bagara. Garrantzitsua da azpimarratzea aurretik izan gendun zorra baino txikixagoa izango dela. Orduan sarrera arrunten 118koa izan zen zorra, da oraingoan gehienez ere 154,23koa izango da. Hau esan da, aurrekontuen laburpen balantzea zifratan azalduko deu, eta gero batzordeka joango gea azalpenak ematen. Sarreratan, dakau zuzeneko zergak, 1.310.500 euro, zeharkako zergatan 60.000 euro, tasak eta bestelakoak 1.308.800 euro, transferentzia arruntetan 5.403.275 euro, ondarezko sarrerak 167.000 euro, inbertsioak besterentzea 20.000 euro, kapital transferentzian ez dakau kopuroik, da finantza pasibotan 4.464.274 euro eta 15 zentimo. Gastuetan berriz, langileen lansariak 2.703.000 euro, ondasun arruntak eta zerbitzuak 3.501.785 euro, finantza gastuetan ez dakau, zeruan goz, transferentzia arruntak 2.043.964 euro eta 15 zentimo, kredito globala 0, inbertsio errealak 4.440.000 euro, 4.440.110 euro, kapital transferentziak eta kapital transferentziak 55.000 euro. Da finantza pasiboak, lehen esan duten bezala, 0. Orduan hasiko gea, bestetan egin izan deu, badakizue kapitulo desberdinak dozela aurrekontuen barruan, eta jun izan gea kapituloz kapitulo, baina guan egingo deuna da pixkat arloz arlo, batzordez batzorde, eta hola pixkat nik uste amenuo eta motzo izango dela. Orduan hasiko nahi, jendarteko
barkau. Nila martxi hartu dut eta ja neure txandia. Lehenengo kapituluakin hasiko gea eta hor bai inarrek kapitulua azalduko doala. Atzaldeon. Gaika hasi aurretikan, aurrengo kapitulua azalduko dut, pixkat hau gobernantza barruan gelditzen delako, baina kanpo beste kapitulo baten barruan. Aurten lansarien kapitulo honetan, pertsonalaren lansarien 2.603.000 euro aurre ikusten dira. Hau, lehen urtetik konparatuz 200.000 euroko igoera bat eukideu, eta honek badaka bere azalpena. Alde batetik KPI-an igoerakin soldata guztiak igotzea, baina horretaz gain, lehengo urtean jarri ginen larian, kanpo enpresa batekin lanpostuen balorazioa egiteko. Lanpostuen balorazioa egiten den momentuan, kanpo enpresa honek egiten du nola baiteko analizi bat, udaleko langilegoa nola dagoen organizatuta, ze lanpostu dauden, ze behar dauden, eta guzti horrekin egiten da balorazio bat. Baita lanpostuen zerrenda berare eguneratu egiten da, eta azkenik lansariak ere eguneratu egiten dira. Pixkat ikusiz bakoitzan kategoriak eta eukialdituen xetasunak. Orduan, prozesu horren barruan goz, eta prozesu hori ezingo genuke aurrera eraman, hori litzateke, inondik inoa sinesgarri izango langileekin hori lantzen aigan bitartean, inongo igoerarik ez badu aurre ikusten. Orduan, igoera bat jarri da, kasu honetan X 200.000 eurokoa, ez dakigu zenbatean balorazio hortan zertan geldituko litzateken, baina beti ere bai aurre ikuspen bat euki behar deula gutxi gora behera, etorriko den arkitekto hori, lanpostuak bideratzen duen arkitekto horrentza, soldata hori aurre ikusi behar da. Gero ez dakigu etorriko dan edo ez, baina aurre ikuspena behintzat euki behar dugu, bai egiten nahi gehan lanketa gaitik, eta baita negoziak eta mai horretan eseritze ganean zerbait euki behar deulako. Orduan, labur bilduz, lansariak 2.603.000 eurotan izango lira aurtengo kostua. Aurra jarraitzuko dugu orduan, lehen esan duten bezala, jungo gea batzordeka azaltzen. Hasiko gea jendartiakin, jendartian 783.600 euro gastatuko ditugu, kapitulo desberdinetan banatuta. Ez gea hasiko danak aipatzen, ze gehienak dira aurreko urtetatikan eta datozenak. Hor pantailetan ikusten duzue 80 urtetikan gorako pertsonen biharrak, feminismoa, migrazioa, kale heziketa eta heziketa programak horrek lehendikan datoz. Etxez-etxeko laguntzetan, ere horrek ere aspalditxikan datoz, baina bai hor kopuru nabarmena igo deula iaztik, 80.000 euro, 370 guztira. Horrek esan nahi deu, gero eta erabiltzaile gehiago dozela, eta erabiltzaile batzuen laguntza ordu kopurua ere altzauen dela. Honekin, menpekotasunen bataken pertsonak etxian erosuo eta lasaixo eoten laguntzen baldin badeu, ondo inbertitxutako dirua izango da dudai gabe. Gero hortak hau, diru laguntzak pertsonei, etxe bizitza alokairurako, gizarte larrialdietako, hemen ere 10.000 euro altzatu deu, ze ikusi deu 2024an biharrak haunditxu egin diala, eta orduan aurra ikuspen hori egin deu. Familia da norbanako esku hartzietan ere berdin. 10.000 euro gehixo jarri dugu iaztikan, ze horrela ikusi dira, biharrak gero eta haundixauak diala, esku hartze horietan. Eta, beste partidak betiko antzerakoa dira, hor dakau ere diru laguntzak elkartiai, bai nazioarteko lankidetzan, bai herriko elkartientzat, eta gizarte zerbitzuen garapenerako ere, 30.000 euro dakauz. Atzalde hon danoi. Kirolakin zehitxukeu, kiroleako aurten 422.110 euro dakau aurrekundutan ipinitxa. Benizek esan duan bezala pixkat urtero errepikatzen dian aktuazioa dakau aurre ikusitxa kiroletan, kirolguneen kontserbapena,
kiroldegian kudeaketa. Esan aurten kiroldegian kudeaketai lotuta, asmo dakaula ja lizitazio prozesu bat ipintzia, kiroldegiai lotuta, baina, hasiera baten sartu dena da 175.000 euroko partida bat. Kirol jarduerak esango zian 16.500, jaieterako kirol ikuskizunak 18.000, dira laguntza taldei eta kirolari 56.000, eskola kirola duda kanpaina 31.000, kirol instalakuntzatako inbertsioak 60.000, hau esan ere bai, azkenengo urtetan, oan dela 4 bat urte 90.000 eurotan gabiltzen, oan ja azkenengo urtetan bajatzen goz 60.000 euroa, dori nahi esan, gozela esaten bezala, kirol instalakuntza berritzen eta modernizatzen. Hala ere, hortako partida bat 60.000 eurokoa, aktuazio horrekin segitzeko. Kiroldegi egokitzea 16.000 euro, eta horri pinero futbol zelaiko eraberritze lanak 10 euro. Hau do pixka lotuta, oan dakizuenez, kanpo full atzeko porterixan gainean zubi badijua. Orduan, aurkeztu ginen aldun dira diru laguntza eskaera bat, horre aktibitate batzuk etxeko, baldagela batzuk etxeko, diru laguntza batzuk etorriria, baina, hainitzek esan doan bezala, inbertsioak eta gastua 2025 nahiko potentia dira. Orduan, horri pinero 10 eurokin, da ikusiko ere, urtia junala, zenbat arteko ejekuzio maila etxen dugu hor. Kirolda alde bateala eta, garapenakin hasiko ginen, bata bestien atzeti dakat, orduan, garapenai lotuta, aurten, zifra potolua, juntzen urtean bezala. Juntzen urtean baino gitxio, juntzen urtean merkatu plazare hor sakaulako, esan merkatu plazaen dela, herrixak gustora dola merkatu plazakin, eta aurten ze, aurten ipinire goi 3.418.000 euro. Hortikan, urtero dozen egitasmoak, ekintzak mantenitzen goria, turismo bulegu eta nautilus eta 10.000 euro, azterlanak eta proiektuak 15, mutrikulan enpresa txikei laguntzako eta 10.000, mutriku garatuz diru laguntzak 14.000, arraindaztaketak 35.000, bono kanpaina 30.000, aurten ere juntzen urtean bezala, azken urtean bezala, bono kanpaina ongoria, eta konbenduko obrak 3.205.000 euro. 3.408.000 eurotik 3.205.000 euro konbendu esan gora. Orduan, konbendua dakau, alde batetik ekonomikoki, inbertsio potolo hau, eta bestia aktiboki, obria hasi eta martxuak 2026ko bukatuta egon behar dela. Orduan hor dakau, esaten bezala, reto handi bat, ez bakarrik ekonomikoa baizik eta aktibua, orduan horri helduko xeu eta prez reto hori burutzeko. Lehen astu zatezatia, da honezkeo seguruenez kontura useatela, pantaiak ikusten zauztenak, goixan dozen kantidadiak, eta gero azten baldin bazeate behian dozen lerruak gehitzen, igual ez dizuela matematikak ondo emango, baina behian ez ditugu ere danak jarri ditugu pixkatola esanguratzuenak. Atzalde ondan hoi. Nik pixkat labur bilduko izuet kultura euskera eta gazteriako alorreko aurrekontu lerruak. Hainizek esan doan bezala, kulturako arlo osuai jarri diseune aurrekontu totala izango zen 469.445 eurokoa. Eta hor pantailan dakazue pixkat labur bilduta zeintzuk dian kulturako arlo hortako lerroik esanguratzuenak. Bi lerro potoluenak agertzen dianak dia lehengoko bixak, herriko jaixak eta kulturu jarduerak, herriko jaixetarako 125.000 euro eta kulturu jardueretarako 84.000 euro. Azken finean bi lerro honekin herriko jaixak antolatzen dira eta urte osoko kultur eskaintza bat antolatzen da eta iazko zifra oso antzekuak dira, zehose pixkat bajauta, baina gure asmoa, naiz eta zehozer bajatu berdin-berdin kultur eskaintza oparo bat eskaintzia izango da. Gero dakau kulturetxean kontzerbapeneako betiko lerro bat 20.000 eurokoa. Gero ditugu beste bi lerro
ondaria eta memoria historikoa lantzeko jarritxakuak, bat ondare jarduerak 20.000 eurokoa, eta beste bat Aranzadi jartzen duana, 18.000 eurokoa. Ondare jarduerak izango litzake ondariakin zerikusi dakaten jarduera ezberdinak etxeko erabilgarri eukitzen dugun urteroko lerro bat, eta Aranzadi jartzen doana da Aranzadik egin digun proposamen bati erantzutzeko lerro bat, herriko memoria historikoa lantzeko proiektu baten inguruan. Gero dakagu ere bai herriko muralentzat beste 10.000 euro, asmoa muralen bat etxia aurrekontu horrekin. Eta gero dakagu beste lerro berri bat, deitzen dena Geuretik Sortuak Udalbiltza. Geuretik Sortuak proiektua da euskara utzian egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta hedapena sustatzen doan zirkuito nazional bat. Udalbiltzak gestionatzen doana, beti ere udalen parte hartze ekonomiko batekin. Aurtengoan 3. edizioa izango da eta gure asmoa da edizio honetan berriz parte hartzia, 2. edizioan ere parte hartu ginen, eta horretarako 13.055 euro bideratuko dira. Eta gero dakagu ere bai liburutegiko dinamizaziorako beste 4.000 euro, bertan urtean zehar antolatzen dian ipuin kontalari eta liburu aurkezpenak aurrera eramateko. Eta diru laguntzetan sartuta, hemen ere badakagu aldaketa bat, lehenik dakagu kulturtaldientzako diru laguntzen lerrua, herriko kulturtaldientzat urtero ateratzen den lerrua da. Eta gero dakagun aldaketa da urrengoko bixetan, dakagu alde batetikan jaixak antolatzeko diru laguntzak, 12.500 eurokoa, eta beste alde batetikan auzoetako jaixak antolatzeko diru laguntzak 8.500 eurokoak. Bi lerro hauek aurreko urtera arte batera juten zian, baina gabiz lantzen ordenantza berri bat, auzoetako jaixetako diru laguntzak erregulatzeko ordenantza, eta hori dela eta lerro espezifiko bat atea dugu ordenantza horrekin bat etxen doana. Orduan, diru kopuruz, iazko jaiak antolatzeko diru laguntza horretan geixo sakagun, baina arrazoia da hor gutxitzen degula beste lerro bat ateratzen dalako horrek banatzeko. Eta gero, bandaren zuzendaritzarako beste diru laguntza 15.000 eurokoa musika bandakin dakagun hitzarmenai erantzutzeko. Eta kulturako atalakin bukatzeko, bi lerroa aipagarri inbertziotan, alde batetikan erraldoien edapenerako 14.000 euro, 2024an Mari eta Kerbeltz erraldoien miniaturak egin ginen, eta aurtengoan asmoa da beste bi erraldoien miniaturak etxeko partida ausartzia, izango ziala urtzi eta sorginan miniaturak etxeko. Eta bukatzeko hori eraikinen egokitzapenerako urtero bezala 10.000 euro kulturretxian edo luardon egokitzapenak inalizateko. Gero, euskerako arluai dagokionez, aurrekontu totala izango zen 119.500 eurokoa. Hor daukagu lehengo lerro bat euskera jardueretarako 30.000 eurokoa. Aurtengoan euskaraldixa aukiko eregu, orduan horri erantzutzeko ere balixoko ere lerro honek, edo baitxa ere hasi berrientzako doako euskara klasiak antolatu alizateko. Eta hemen ere bai dakagu beste lerro bat eraikinen kontzerbapenerako, kasunetan Luardo etxearen kontzerbapenerako beste 20.000 eurokoa. Eta diru laguntzai dagokionez, 20.000koa ez, 5.500 eurokoa, nago esan da gaizki. Eta gero, diru laguntzai dagokionez, alde batetik handakagu 50.000 euroko lerro bat udal euskaltegiarena, Debabe udal euskaltegien mankomunitatean udalak ordaintzen doan kuota ordaindu alizateko izango da lerro hau, eta beste lerro bat euskarako diru laguntza orokorrentzat 34.000 eurokoa, eta hemen bestiak beste sartuko zian euskara ikasten dozen herritxarren matrikulazioak diruz laguntzeko aukera ematen doan lerrua izango zen, edo Kalaputxi elkarteantzako ere bai diru laguntza bideratzeko lerrua. Eta ni bukatzeko, gazteria arloari dagokionez, aurrekontu totala 73.000 eurokoa izango zen,
hemen agertzen dian lerruak oan arte azken urteetan behintzat eduki ditugunak izan dira. Alde batetik gazteria jardueretarako 7.000 euro, bestalde urtean zehar eskaintzen dugun sexualkularitza ordaintzeko beste 20.000 euroko lerro bat, bestalde gero dakagu ere bai gazteleku eta ludoteka zerbitzuak eukitzeko herrixan 57.000 euroko lerro bat, eta bukatzeko udako udalekuetako txantxangorrintzako beste 9.000 euroko lerro bat. Hoxe. Barkatu, gauza bakarrikan esan, izketan endunean konbentuko obrana, da bai sarturau 3.275.000 euro, kontutan euki ere bai hori lortzeko bai proiektu baten zala, eta 2.575.000 euroko diru laguntza lortu dala. Nahi desan horrekin pixkalen hainitzek esan doala. Olako proiektuak ezinbestekoa diala herrixan etxia, baina olako gauzak ejekutatzeko moitxuen behar da proiektuak aurkeztu eta diru laguntza lortu. Bueno, arratsaldean berriz, gobernantzakin jarraituko dugu. Gobernantza, nik uste lehen urtean berdina esan nolan pixka da kajon desastre. Dana sartzea bertan, eta horrek eramate gure bai zifra oso altuta jutia. Gobernantzan bideratzitugun diruak dira 3.606.000 euro, eta pixka eta inizena zierako lerroiek jarraituz bada honun dirua lortu, esanet, merketzeko. Tartian bulego orokorreko gastuak dazkau, 627.000 euro dira. Bulego gastu orokor horietan, adibidez dazkaun eraikin danetako garbiketa zerbitzuak, kale komunan garbiketak, astensoran garbiketak, astensoran mantenua, aseguruak, gauza pilua sartzen dira hor, beste inun ez diana sartzen da, pixka da, etxeko ekonomian betiko gasto horiek biltzen ditun apartaua. Gero segurtasuna eta trafikoare bai, pixkatu galtzainen inguruan 153.500 euro, kalen da berdegunen mantenua, pixkat orokortasunian jo naiz, detaila joan gabez, dos apartauak eta apartauak hor barruan, obrak eta kontserbapenetarako ere bai 358.000 euro, hondartzak adibidez, hondartzak gure herrixai 358.000 euro kostatzezako udararo, izan zorroliak, izan mantenu lanak, eta adibidez, lehen komentatze genuen bezala, gabiltz Foru Aldundiko jasangarritasun departamentuarekin, urtero eta urtero gabiltz eskatuz mesedez gastu hauek diputazioak hartu ditzala Bizkaian hartzen duen bezala, ia lortze deun aurten, eta hor zerbait gehiago ahorratu aldeun, dakaun zifretatikan. Eta gero, dakaure bai departamentoan barruan zaborra eta kale garbiketan zifra potolo hori. 1.305.824 euro. Urtetik urtea hunditzen di joana, ez? Kale garbiketa, zaborra biltzia eta zabor horren kudeak eta hau gasto bada zuzenean reperkutitzeuna biztalegoan, zuzenean ordaintzen dugu guztiok bakarka, baina zifra handia izaten jarraitzeu eta urtetik urtea hunditzen dijoa. Azkenik aurtengo inbertsio nagusia udaltzaingoan egokitzapenean etorriko da gobernantzatik. Hau, gobernu dekretu bitartez etorri da 5.000 biztanletik orako herritan udaltzaingoak suzko arma eraman beharko dutela, ja aurten 2025-etik aurrea. Orduan, hor daun zifra, ez da suzko armak erosteko bakarrik, baizik eta suzko armak eukitziak ekarriko du beraien bulegoak, gaur egun danok ezagutzen bulego hori, ulertuko duen bezala, hor suzko armak sartzeko, armeri bat sartzeko, gune hotz bat sartzeko, ez da lekuik, ez kapazitauta eta ez da lekuik egokiena.
Ordan, suzko arma horiek jartziaeko derrigortasun horrek ekarriko ditu lokal berri bat, horren egokitzapena, armeria bat, armak, badauka gastu potoloa ekarriko digu. Eta azkenik, irisgarritasuneko inbertsioak iten jutegan urtean zehar, herriko leku ezberdinetan, hortan irisgarritasunean badakau ze inbertiu herri hontan, tamalez. Eta azkenik brigadarentzako makineria, betire jutega berritzen, desbrozadorak diala, pintatzeko makinak, belarra mozteko makinak, eta aurten oraindik ez dakau oso bideratuta dakau, ez dakau oso klaro nundi joko dugu, baina makineria berri bat berritzen junbergean gauzak dira. Urtetik urtea, bere amortizazioa pasatzen dianean, konpontzen diru gehiago gastatzen deulako berrixak erostiaen baino. Arratsalde on danoi, nik hezkuntzako atala azaldukoet, eta bertan 158.000 euroko aurrekontua dakau. Aurrekontu hau banatzen dugu bai ikastolaren kontserbapenean, 20.000 euro, ikastolako argindarra eta bero zerbitzua, 30.000 euro, eta Samielako ikastetxeko argindarra 12.000 euro. Bestetikan horre ikusiko dezuen bezala, hezkuntza ekintza jartzen dugu 42.000 euro, eta hor, hezkuntza batzordetik arteatzen dian, erabakitzen dian, ekintzak ateatzen ditugu. Beste aldetikan, hezkuntza batzordeko aholkularitza ere, hemen sartuko litzake. Hezkuntza ekintzetan, formazio plana itzen dugu, bai guraso eta ikaslientzako, eta, gero beste hainbat ekintza burutzen ditugunak ere, hortikan ertenko dugu beti ere, hezkuntza batzordian erabakisa hartua. Bestalde, herri hezitzailean barruan sartu ginen, eta horrek suposatzen dugu oinarri izari barruan gozela, eta urteko kuota 3.000 euro dela. Horra ere, beti gure zalantzak ditugunean, edo beste proiektu batzu, beti aholkularitza hori jasotzen dugu oinarrin bitxartez. Bestalde hor ikusiko duzu, Samiela ikastetxearen teiatu 25.000 euro jartzen doala, hor 4 urtetarako konpromesua hartu zen, urtean 25.000 euroko ordainketia itxeko, aurten 3. urtean egongo inake, eta 25.000 euroko aurrekontu hori hortik handator. Eta gero ja inbertsioa dagokionez, aspaldi txikan eskatzen zabiltzen psikomotrizidakelaren egokitzapena, hor bazakaulako aleiuak berrizteko, materiala berrizteko eta apurtxo bat txukuntzeko guzti hori, eta orduan lerro bat atea dugu, eta lerro hortan lanian egea, aurrekontuak leiuanak ateata doz, eta aste santutan aldatuko dira, eta gero proiektu bat sortzen goz ikastetxean eta eskola kirolankin batea, eta hortikan aurre ikusiko dira ze material beharko da psikomotrizidade gela hori egokitzeko. Gero haurtzaindegiaren egokitzapena 3.000 euro, eta arte hezkuntza beste 3.000 euro. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Ekologia eta inguru giroko batzordian dakau partida bat, 158.000 euro 810 Hortik handakau, gai badakau, energia komunitatea lortzia, helburua da lortzia mutrikun, eratzen den talde bat. Hortan gabiz, eta bilerak egiten daz, eta ia jentia animatzen dan, ia etxen duen azken baten talde bat. Hor dakau, 18.000 euroko aurrekontu bat. Gero dakau beste tal baten dakau, klima eta energiako ekintzak. Hor gauzia da plana eta gerokun helburua da ekintzak, plana eta gero ekintzak. Horretarako, herritarrek komunikatu, adostu ekintzak, eta gerokun, ordazen gaxa, konsumo energetikoa murriztea, energista berri garrisak aurrea erutea, eta abar. Gero beste atal baten dakau, animalien babeserako ekintzak. Hori da, lege barrixak eskatzen da benda, da udalatakarela horren eskumena, eta guk pinirau partida bat, 25.000 eurokoa, aurreko urtitan erabili egin doblako, eta ikusten dut segaztoan, eta gero mankomunidek emango zu zerbitzu batzuk, eta gerokun guken gero, bixen bizartin, udalak, eta mankomunideen tartian, 25.000 euroko partida batak hau. Beste arlo baten dakau, autoelektrikoen kargadora 2 epintxia motrikun asmoa.
Horren daka 25.000 euro, ikusitza, bertoako kokatzeko. Gero beste batakau, udalaren kontsuma murrizteko ekintzak. Hor gauzia da, helburua da, eguneko 10 ia murrizten daun, bai gaza eta bai elektrizitatea, dakau erekinetan, ez? Porque konsumoa neku altu dakau, eta, bueno, gauzia da, jarraipena egin, eta haber lortzen daun bizka-bizkate bajati. Horretako dakau, 4.810 euro. Gerokundakau beste bat, lurre pribatuen mugarrien azterketa. Hori dakau, arazo handixek egutzen dau, eremu bai pribatutan be, ez daki haulako limitik eta gauzak. Orduan, azterketa batengo da, 20.000 euroko partida batekin, eta hori de guk lanerako birdaunak, eta teknikarixak mapa batek gutxi, jakin je, bentsat, gutxi gora bera, zelan dizen emugak. Hor dakau, 20.000 euro. Gero egun birziklapenian, hor gabiltzez, lortzen duen, eguneko 75 kokatzen duen, birziklapen tazia, ez? Horretako, hor gabiz, mankomunideakin, eta informazio emoten, eta txipe balazte piniko dabe, eta, ia lortzen duen, horretako, 1.000 euro. Gero daka kontzientziazioko, plan bat, 5.000 eurokoa, hori urtero egiten den bezala, eskolekin ekintzaken, programatu, zuhaitz egunak antolatu, kilometro zeroko produktuak sustatu, herriko lorategia zuhaitzak manteniu, ekipamentua dakaunak jentia kontzientziatu mantenituen biogoela birtizen bezala, eta, hori hortakorakau 5.000 euro. Gero gundakau, kutsadaren aurkako ekintzak, hor dakau 6.000 euro epinitxa, dakau gutxi gora bere identifikatu eremu kutsatuak, eta gero jarraipen dain. Adibidez Mijoarrekak eta Txerritxa eta itxasoaren portuaren egoerak, eta eguneratu eta berton egon, jakitzen urtero zelan duen hori asuntua. Gero gundakau, beste partida bat, 18.000 eurokoa, udal terrenuen kudaketa. Guke udalatauke terreno bat dauke, Artzainarreka, dauko Hormolako potzua, eta abar, horretzen dizen ekintzak, eta horretarako hori kopurua. Hori de ekologiako partida guztik. Bale, eta amaitzeko hirigintzakin amaitzuko deu. Hor dakau lur publikoen erosketa, 30.000 euro, iaz ez gendun lerro hau jarri, baina 2023an bai, da urten berriz berreskuratu deu. Atxitxin aldapako eskailerak 60.000 eurotan, hau aurreko plenotan da esan gendun zela hor zijoan proiektu bat eskailerakin eta kalia osotasunean lizitatu zen eta desertu galitzu zen. Eta gitxienez, 60.000 euro horre jarri deu eskailetak beurak hobeto jartzeko, egokixo jartzeko, ze ikusten dugu, ez tozela egoera honean. Energia berriztagarriak udal eraikinetan, 8.000 euro. Hirigintza jarduketak, hemen arau berrikusketak, 2007an ditugun arauen berrikusketa edo eguneraketa batein behar da, eta hortako 75.000 euro jarri ditugu, iaz jarri gendun eta zixeun hasiera ikeman, baina urten jarriko dugu martxan. Gero azterlanak eta proiektutan, 118.000 euro jarri deu, hor proiektu desberdina doz. Lehen esan dugun bezala, diru laguntzak lortzeko proiektuak idatzi enbiardia, eta batzuk aipatziarren, komendu inguruko parkineko proiektua, portuko maldia akuakultura atzian dauan maldea horren egonkortzia, ambulatoixoko igogailua, eta, horixe lehen, badoz beste proiektu batzuk ere, baina lehen esan bezala proiektuak idatzen bihardia gero diru laguntzeta aurkezteko. Herribideak konpontzeko egoki eukitzeko 150.000 euro, eta saneamendua eraberritzeko 50.000 euro jarri dugu. Hemen aurten, ez dakigu noiz, baina udia pasauta, iraia urrian gure asmoa da hor kontzortzioakin batea, Gipuzkoako urakin batea, konpontzia Pinaste itxikan moia dijoan saneamendua, proiektu horren kostua 400.000 eurokoa da, baina erdi banaingo deu, kontzortzio alde batetikan eta gu bestetik, eta kontzortzioakin adostu deu 200.000 euro aurten jarri biharrian, urtero 4 urtetan jarriko deula 50.000 euro, gaztu horri aurre etxeko, da horrek dia 50.000 euro horrek. Gero hor beste bloke baten ikusten dezue 10 eurokin 3 partida,
LJZ edo lehentasunezko jarduera zonaldea edo FAP bezala ezautzen dugu igual batzuk errazo, beti FAP hori entzun izan deulako. Eta diru laguntza horren zain dozen proiektua dira. Hor, DEBAP beheko eskualdia bea da lehentasunezko jarduera zonaldia, eta eskualde osoako jaurlaritzatikan 24 milioi bideratuko dira, eta guk hor ditugu 3 proiektu sartuta. Orduan bat izango da Ondarbeltz ingurua, Estua Ixoko plan berezisa, beste bat izango da portuko malda egonkortzia lehen aipatu detena proiektutan idatzi beharko deula, hori da akuakultura atzeko maldia, baina hori konpontzen baldin badeu hezkuntzak, jaurlaritzak ikastetxia bea berriztuko deu, eta gero Mijoa poligonoko asfaltatze lanak. Orduan, horre 210 eurokin, ez dakigu noiz aiauko dian diru laguntza horrek, onartuta doz, eta baten bat 2025an aiauko da, eta espero deu geixo ere aiatzia, 175 diruz lagunduko dugu, proiektuan 175 finantziatzen dugu, eta orduan partidak horreukiko ditugu zabalik. Eta gero hor dakau beste 5 lan lerro jarritxa, Tenientes Txurruka malda, lurzorua garbitzia o deskutsatzia, mugikortasun plana egin da eta horko ekintzak aurrera eramateko da, etxe utzen eraberritze plana eta azkiaga. Orduan, 10 eurokin zabaldu ditugu ere partida horrek, eta da pixkat, konpromiso hartzen deulako batzordian lantzen juteko, eta lantzen guazen enean lanketa horrek erakutziko digu noiz eta zela gauzatu biharrian, baina ezpane partidak irikitxalako ditugu. Listo, orduan, ez da? Gu gure azalpenak eman ditugu, orduan, ez dakitxe Jon eta Inigo, zegoen txandia. Bai, arratzalde ondan hori. Nahi detasi, esaten, guri aurrekontu honek, ez dakitxe, zela esan, baina errespetua ondixan ematen digula. Errespetua eta bildur pixka bat ere bai, izango neuke, edo bertigoa. Azkenean 12 milioi, 753.000 euroko aurrekontua dira, oso aurrekontua ondixak. Baina horko eren bat, 4 milioi eta erdi, kreditu baten bidez finantzatzea aurreikusten da. Nik uste sekula eskatu dan kreditu handixena izango dela hori. Konstiente geha, aurten badagoela proiektu potolo bat, komendua dana, eta horrek eskatzen doala esfortzu bat, sorpetze bat eskatzen doana, gu esgo sorpetzean kontra. Baina, eskatuko dan kreditu hau dana ez da komenduia aurreitzeko, baizik eta beste hainbat gauzei ere aurreitzeko ere badala, uste dugu. Eta irutzen zaku gozela aiatzen puntu batea, nik uste eta aurreko legalitikan ere urtero aurrekontuetan aipatzen dugun puntu batea, ez gendunan guk behintzat nahi aiatzia, eta uste dugu ja aiatzen gozela edo aiatu gehala ja. Eta da, diru laguntzen menpekotasun handi batera. Hau da, diru laguntza deialdixak, eta egisa da oin azkeneko urtetan gozela erdera esaten bezala bakaz gordaz, hau da ez, diru asko, dirua barra dauan urteak dira, dirua, ekonomia ondo dihoa, diru laguntza asko doz, bazter guztetatik, fondo forara ere altua da, udaletxen zarrerak ere ondo doz, sorpetze maila, aurten sorpetzea zorrak ordaindu dira, eta hori dana ondo do, egisa dere bai munduko ekonomia eta gure ingurukoa geruta inestabilio dela, eta urte batetik bestea, edo batetik bestea guztiz aldatu aldela egoeria, eta egoeri aldatzen da momentuan, diru sarrera ordinario horrek esaten dugun duena, fondo forala adibidez, da beste egin bat, horrek egun batetik bestea, batzuk desagertu, eta beste batzuk, asko jeitzi aldiala. Eta horrek, desde logo orain izaten zen duen, diru laguntza, kreditu horrek, supostatzen dola, gastu ordinaren 158, dauzate zen duzula, gaur egungo sarrera mailakin. Gaur egungo fondo foralakin, gaur egungo sarrera mailakin. Urte batetik bestea, okortzen baldin bada, ekonomia okortzen baldin bada, eta gastu maila jaizten baldin bada, portzentaia hori, derrepente, bastante handitzuko da. Hori bere momentuan ere pasatu zen, eta gero izaten da, egoera oso gogorra horri bueltan batia. Ze diru sarrera jaizten dianean, eta gastu maila batea oitzu zeanean, gastu korrientea dakasunean estabilizatuta, gero gastu hori jaiztia izaten da gogorra.
ja dakasunean personal gastu maila bat, dakasunean gastu strukturala, ekipamentua mantenua, eta bar, hortik ahorratzea gero oso gaitza izaten da, eta hartu beharko erabaki bakoitza izaten da nahiko gogor hartzeko. Esperientzia hori badakau, danok bizi izan dugu urtetan, buelta emantzitxo asko kostatuta, eta, guri bilorra ematen dugu berriz ere antzeko egoera bateran jutea, ezta? Ez dugu izaten puntu hortan gozenik, baina puntu horta aurreatzen ari gerala, bai. Guretzako epe motzeko begirada batekin planteatzen dira honek, eta etorkizuneko urteak hipotekatuko ditxula uste dugu. Hau da, zorpetzen maila, kreditu handi bat, baina urte askotan pagatu beharko dugu hau, eta atozen urtetan, urtero errindu honetan izango dugu segitxu, eta beste erronka mordo bat doz, berantzun behar zakuenak herri bezala. Hor doz, adibidez, aparkaleku gabezia, etxe bizitza politikak, energia trantzizioa, saneamentuak indakaun izugarrizko arazua, berdegunen gabezia, eta beste egin bat herri bezala ditugun erronka hundixak diala, ez diala urte baten itxeko kontuak, ez diala diru, baizik eta dira inbertsio potoloak oso hundixak eskatzen dugunak, urtetan inbiarreko gauzak, eta uste du horrek erronka mordo bat ditugula mai gainean, eta dozen urtetako aurrekontuak hipotekatuta nahiko gelditzuko diala. Ez gehi luzatziarren ere, lau puntutxoa aipatuko dut, izan diala gutxoera bera, aipatu ditugunak aurrekontuen negoziaketan izandako bileretan, guretzako lehentasunak edo dianak, eta batez ere begoren aurrian da gure jakinda, ze zorpetzen maila eta ze kredituta ze gauza zuzen, ez gendu nahi bizkat ardura gabiak esan, eta ez gendu nahi beste 20 proiektu planteatu, gastua handitzeko, baizik eta jungera gure bi lehentasun edo zehaztea. Alik eta realistenak izan da, edo arduretsuan jokatu eta hori izan da gure helburua. Bat da, eta guretzako momentu honetan importantiena da Askiaga eremua. Villamarzo eta Villa Maria dozen inguru guzti hori, Zamilatikan, Txambolin arteko, danako ezagutzen dugun berdegune hori. Gaur egun pribatua da dana, hor aurreikuspena bado etxe bizitzak eitzeko, hor urbanizazio proiektuak eta tramitazio aurrera jarraitzu da, eta uste eta aurreko hastian bertan behin-behineko urbanizazio proiektua onartu zala. Uste dugu, edo dagoen informazioan arabera, horko lur jabe nagusia danak ez daka berak hor etxe bizitzaik garatzeko asmoikan, baizik eta saltzeko asmoa daka. Orduan momentu uste historiko bat izan aldala, lur zail horrek eskuratu eta herrigunerako birika berde bat, pulmoi bat izango dan berdegune bat etxeko. Gure hauteskunde kanpainan ere esan gendun, ja 2 urte pasatu dira ordutikan, eta hori izaten jarraitzen dugu. Momentu honetan da aukera historiko bat. Pasatzen lagatzen baldin badeu. Eta hori saltzen baldin bada, etxe bizitzaken godia, eta fin, hor ez da gixo aukera ikan egon gor, berdegune bat itxeko. Badakigu, ez dela gauza erraza izango, badakigu, maksimo eta ezin gara da jun, baina hor alternatiba desberdinak egon aldia, eta hori hasieretik plantatu izan dugu. Igual eguneko egun parke bihurtzia ez da posible, baina eguneko portzontai altu bat bai. Igual egin behar da aurrikus itxasuzenak baino asko zere gitxio, igual promozio txiki bat aldein, horren erosketa horren parte bat ordaintzeko. Baina uste dugu portzentaia handi bat berdegune bihurtu aldala hori, Askiaga eremua. Guretzako hori da lehentasuna, eta, aspaldi izan gabiltz honi hau insistitzen, berdiak ere egizezan behin da berriz da gabiltz gai honekin, eta, egizan momentuz, oin arte ez da lainolako gestio ikanein, bere momentuan aspaldi, oin dela urte batzuk aurreko legaldi izan, tante horien bat edo izan, baina ordutik ona, ja urteak pasatu dira, eta ez da inolako gestio ikanein. Eta ikusten dugu, aukeria pasatu alzakula, eta bizi guztirako aukeria galdu. Orduan guretzako lehentasuna Askiaga eremua. Eta bigarrena da, guretzako ere estrategikoa dana, guk ere gure hauteskunde programarea eman genduna, eta da, konbenduko lurretan aparkamentu handi bat etxeko proiektua. Hau bere momentuan, arauak berrik datzi zianean, baina dela, desente urte, arauetan sartu gendun proiektu bat izan da, ordutikan batzordietan eta alderdizien artean ezberdintzasunek izan ditugu, bilduk askotan honen kontrain izan dugu, orain ematen da ezetz, konpromiso hartzen duzuela aztertzeko behintzat, eta guretzako oso importantia da, badakigu hau epe motzean ezin da lain, udalak ez dakala momentu honetan hau etxeko gaitasun ekonomikoik, hau ere proiektu handi badalako, baina guretzako gauza di importantia bat, proiektu honen aldeko jarrera behintzat, edo adostasun bat lortzea, nahiz epe motzeako ez izan, eta bi proiektua lantzen hastea.
Momentu honetan, eremu guzti hori dago bertan, komendua aurten hasiko da, eta komenduan erdixa badakigu, okupatuko du, beste erdixa definitzeko gelditzuko da. Hor daukagu, beste residentziatikan errepidea dijoan pasarela edo errepide edo kale berri hori, Boladizo ningo gana, hori ere aparkalekoan proiektuekin batea diseinatu zen, orain dela 20 urte, ordoz, 20 bat urte edo, 2007 uste dut, 25 goz, 18, ez da gizmat urte, bai. 2007an onartu zen arauak, bai, udaletxean, zein negotzen nagoen orduan, eta kontua. Ixo 20 urte, 18 urte. Eta hor ordenazio guztia orduan onartu zen. Etxe bizitzako hain etxen dozenak, orduan aurindako atzean, berdegunia, horko pasarela hori, eta gero hor aurrikusten zen, residentzia horrian, hainbat pizutako parkin handi bat. 282 plazako parkina zen aurrikusten zena, Zanan Agustin kaletikan uste zarreria eta Goitzikan irteria, eta residentzia horren gelditzuko litzake plaza handi bat, residentziako erabiltzaileak, ingurukoak edo nahi doanak erabilia izateko, eta igogailu bat San Agustin kaletikan residentziaraino joango zana. Hori zan, arauetan aurrekutsako ordenazioan aurrekuste zan ekintzak. Guretzako herrigunean dauan, ikusitza ze aparkaleko arazo dauan, batez ere inguru hortan sortu dana, etxe bizitzak ere ikitzakoan bantzagoen aparkamentu provisionalaura kendu danean, gerotako etxe gehiago dakau, eta badakigu eta udazazoian oindikan zer esanik ez, guretzako proiektu hori estrategikoa da. Badakigu ez dela epe motzekoa, baina bai ertain edo luzeakoa. Eta, behintzat adostasunak bilatu edo landu eta proiektua lantzen hastea guretzako importantia da. Ontako diru bat eskatu gondun, 18.000 euro onartu dezu edo jarri dezu partidan, guk uste dugu 18.000 euroken ez dela proiektu hori aiatzen, baina, berdin da. Behintzat, adostasuna baldin badago, nahiko genduke behintzat pausuak ematen hasi horren inguruan. Eta gero, beste bi kontu. Bada, arauen berrikusketa guretzako ere oso importantia da, ipatu dezue, 75.000 euro dos aurrekontutan. Aurrek urtean ere beste 75.000 euro zen, baina ez da egin. Guia bi legaldi edo 3 gabiltz hau bultzatu nahi xan, oso berandu gabiltz. Gaur hasiko baginean ere, eta gaur hasiko oso berandu gabiltz. Eta horren konsekuentziak, mutrikoarrak eta batez ere mutrikuko gaztiak ordainduko dugu. Horrek zen edo esan, inguruko herrixetan dabiltzenean babes ofizialeko etxiak, alobereko hiru sozialeko etxiak, eta barretxen, mutrikun ez dut ez da aurrekusitxe ere. Orduan, araua galdatzen bitxartian, lur eraikigarri geixo definitzetan bitxartian, eta bat ere etxe bizitza lege berrira egokitzen ez ditugun bitxartian, mutrikun aurrekusitxa dozen, eta orain garatzen ari dian proiektuak, kanpofueleko etxiak, eta bestia, inguru, garatzen ari dian beste hainbat etxe, bestiak, arrasateneko ere muan, Pinazti plazako inguruan, horretanak etxe libriak dira, eta dano dakigu, ze preziotan ari dian saltzen. Etxe bizitzan egoria dagoen bezala egonda, burrengo hainbat urtetan, mutrikun ez da ingo, ez babes ofizialeko etxeikan, ez alokairu sozialeko etxeikan, ez da gaitxureikan behintzat. Gaur egun azten bagin badagea ere, arauen berrikusketak 8 bat urteko prozesu eskatzen dugu. 8 urteko prozesua hain, eta hortikan aurrea gero, iniziatiba pribatuak, noiz agertzen duen interesa, edo, orduan, guretzako hau geixo esatzia da, bere biziko garrantzia dakan gai bat. Hainbat urtetan gabiltzonekin, eta behingoz eskatzen dugu arauen berrikusketakin martxan jartzeko. Zeba, esan duten bezala, agortzen goz, eraiki gartasuna, pare bat eremu gelditzen dio indikan eraiki aldana, baina eremu guztiak ez izaten gero garatzeko errazak, eta zailtasun baldin bado, urteak pasatu aldia gero, etxe bizaik eraiki gabe. Eta eraikitzen baldin bada, libriak. Ez baldin bada arauekin edo modifikazio puntualak gutxienian etxen, zeo zer. Eta azkena da, gastuen kontrola. Eta hau behin da berriz errepikatu dugu, aurrekontuen negoziaketa bileretan. Guk plantatzen dugunean, azkia garostia edo komenduko parkinean proiektu etxia, ez duguna nahi da, 4 milioi terdiko kreditu izan beharnean, 6 edo 7 edo 8 milioiko kreditu izatea, hori ez da alternatiba. Guretzako, importantia da, gestioan gozenean, lehentasunak markatzia. Eta herri bezala da lehentasun nahi, lehentasun ordena jarri, eta horri, pixkanaka, erantzuten edo heltzen hastia. Usten dugu, askotan, epe motzeko, hasieran esaten bezala, epe motzeko begira bizio batekin gestionatzen dela aurrekontua, dana nahi dain denbora gitxizan, eta dana nahi dain denbora gitxizan,
Hori da gastu korrentia, hori da epe luzeako bizioik ez eukitzia. Eta hori da, edo sorpetzen zea asko, edo herrirako estrategikoak izan diren proiektuei ezin zako erantzun. Osea, dilema hortan goz. Orduan, guretzako guk uste deu, bai komenduai, eta bai bestelako proiektu estrategikoak handizia erantzun alizateko, gerrikoa estiutzia biharrezkoa dela. Arduraz gestionatu, gastu korrentia jeisten saiatu, uste dugu dagoela margena gastu korrentia jeisteko, dana ezin da urte berdinean eta dana bapatienein, osea, gauzak poliki-poliki inberko dira, aldan neurrixan, geure herrixan tamaina eta gure herriko ekonomia tamaina erantzuten dizun bezala, baina guretzako uste deu gastua kontrolatzia bere bizikoa dela. Esan den bezala, proiektu estrategiko honei aurre einal izateko datozen urtetan. Eta, hori dana esan da, gure botua abstentzio izango da, ez dugu boska kontra ez dugu boskatuko, hor badagoelako, bai komendua eta beste proiektu, guk ere alde azaldu izan gerenak azkeneko urtetan, orduan, ez goz proiektu horren kontra, inolaz ere, baina bai igual, balentasuna markatzea guretzako beharrezkoa da, eta Azkiaga eta komenduko parkinen proiektua guretzako balentasuna handia dakae, horrek bideratzea edo, formula desberdinak behintzat aztertzea. Eskerrik asko. Igual, bai. Gero danon artean ere, bai. Gaztuen kontrola dudagabe, eta arduraz gestionatzen saiatuko gehala dudaigabe. Geuri ere, emateigu bihur pixkat, o bertigo pixkat, olako olako mailegutan eta zartzia, eta dudaigabe ingo deula. Iniziatiba pribatuko etxe bizitzako oan eraikitzen dozen horredanak 2007an onartu zian. Okerrezpano eta gu ez gozen orduan. Gero, Azkiaga eremua nik ustet eongean bilera danetan aipatu dela eta guk hartu dugu gure konpromisoa esan gendu jongo ginala hitzeitxea eta gure aldetikan behintzat eramango gendula legiak behintzat, lagatzen baldin bazigun behintzat, eramango gendula proposamen desberdinak, ia algendun lortu, hor alik eta etxe bizitza gitxien eraikitzia eta berdegune haundixena eukitzia. Proposamen desberdinak beste gunean agartu gendun da ustet, idatziz badakazuela. Komenduko lurretan ere etxeko proiektua, lehen esan duten bezala ere, horre azterlanak eta proiektuan partidan sartu dugu, ikusiko dugu, 18.000 eurokin aiatzen da, no ez da, baina, behintzat gure borondatia, ordo, arauen berrikusketa esan dut, 75.000 euro jarri dugu, iaz ere badakitz jarri gendula, zeuek ere badakizu ezen bat arazo euki ditugun menu udaletxe barruan, eta aurten konpromiso hartzen dugu, geuk ere ikusteu, derrigorrez egin behar dela eta. Eta ez dakitz beste zeo zelagatzen detan, zeuek ere, bai. Nin mozmotzian, esan dizuen bezala azkenian gaztua kontrolatu behar da, eta garbi dakau Mutrigo herrixa da 8,5 milioi euroko herri bat. Mutrigoko mogitzen da 8,5 milioi eurotan. Horre dia zarrera da horre dia irteerak, eta horre kontrolatzen jun behar geha. Lehentasuna markatu, bai, nik esan eta azkeneko 6 urtien endianak, pero zueleik izu esan, lehentasuna dian herrirako, la ez. Igo gailuak Iragirre Gaztaineta, futbol zelaiko belar aldaketa, Egainaneko Aterpia, Merkatu plaza Berritxu, Bego plazia Berritxu, Ikastolako Teiatua, Ikastolako Aterpia, Igo gailua Gaztaineta, bat, etoan bigarrena etxen, Argindarran aldaketa, konbendua, horredanak, nik ustet, herriantzako eta donok eraman deu programan lehentasuna diala. Horredanan kostua 10 milioi euro. Mutrigo da 8,5 milioi euroko herrixa. Hori dan ejekutatzeko isa 6 milioi euroko diru laguntza lortu dira. Diru laguntza horrek espalin bazian egongo, honek ezingo zian nahi. Baina diru laguntza horre lortzeko, enbiar dia, geu lehentasun bezala definitzu, proiektuak egin eta diru laguntza bilakun. Orduan, nik ustet, honek endianak, dia herrirako lehentasunak, eta honek ikusteu, enbiarreko gauza batzu diala.
Nik barkau, ez nahi asko hitzein, ez nahi minetik hitzein, iruditze zaite hirubilera ukitu gula negoziatzeko, negoziaketak ez dira sartu behar dian gauzak, atea aldian gauzak ere egon lehizke, ez dezue zerrekentzeko zaikanin, baina nahi sartuko hortan. Osa, nahi nire denboran balioa bak izin dan, eta negoziaketa mai baten esiritzen nahi zenean, kostau bite zait konpromiso batzuk hartu, erantzunik ez jaso bertan, eta gero abstentzio hemen jasotzia, hori alde batetik baina hori nire problema da, eta nire problemak nik inbertitut. Baina daka galdera bat, oain dela hilabete gutxi, hemen kredito konpromiso bat hartu zen 3.275.000 eurokoa, eta zeuek alde bozkau zenuen. Ez dakiz zerrekin pagatzia pentsatzen zenuen. Nik puntualki gauza bat nahi dute. Behatu, azkiako eremua historikoa da, eta nita bila urte askotan da bilor. Eta ez da lan ez dugulakorik egin. Horre bilirau, zema proiektu egon diz. Zema proiektu, ez da izuk badakizu, main zeu behir egintzen egon zaz. Gure proiektua zer zan, zan kentzi volumen bat, integratzi bakari volumen bat egitxia, berdeguniek etxia, zema bidalia martzonekuak, bai, ez, azkenian ja eurape lagain jabe, nahi duzan, eurape lagain jabe horrei jarritzia, ontzen jabe, zalduin dabe. Bale, bien, zuk esatezune, gube ados gaz, dudagabe geupen edo berdegune bat egin hori, errixan pulmoia, hori, dudaik ez da hori. Hor gabiz, ikusiko dau, eura plana, arau barritxa gaina horretik, ja hor dabiz, sartu naixan, hasi naixan. Ez da egonera, zeinek terrenu saldu nahi da behin. Bueno, jarrikoaz eurekin harremanetan, haber ze eskintzen da behin. Baina ez da guk albo batea laraun gai bat. Hori, eta zu badakizu, porque gu horre hongaz, 18.000 plano engiz hortaz. Ordu ba, Estepanik, guk hori badakau, porque herri izan da, eta hori dano jafetatezku hori. Lehentasune, bale, hori bakoitzak emizina beren lehentasunak, baina, bueno, hori beste ez. Bai, Inigo. Gero erantzuna Bueno, bai. Lehen eta hola gero Inigo keina ez. Nire zaiatuko nahi zeluzatzen, motzian. Etxe bizitzan esan duzu, 2007an onartu zala planeamentua, eta gugo zela hor da letzian, bai, nik ustetan onartzen gaina onartu gendula. 2007ko krisiaren aurretikan egindako ordenazio bazan, eta etxe bizitza legeik ez zegoen, orduan ez dagoen obligazioik, ez etxe bizitza babestuik, eta ez, hau da, ondela 2007an, 2000 Jose Ostin Paldezen zazoien azitxako lanketa bat, handikan ez da izan bat urtea, gu gozela odeletxean onartu zana, hainbeste hiru legaldiketako prozesu bat izan zan, dan onartian egin genduna. Baina, orduan legiak ere desberdinak diala, ordutik onan egiten legiak aldatu diala, etxe bizitza legia sartu zenetik, udalak, obligazioa do, unidade guztietan, ejekuzio etxe bizitza promozio guztietan, eren bat, babes ofizialekoa, beste bat tasatua, eta bestia libre izan behar da, baina hemen egokitzen ez dugunez lege di hori, behuneko unak dana pribatua di hori zen esan. Zimaz, orduan, legiak beste batzu zian. Gero, kreditu konpromisoa esan du, komenduana, eta bai, guk kreditu konpromisoan alde ingendun, eta guk esan du, komenduko proiektuan alde gozela, ez gozela horren kontra. Baina konbentuko proiektuan alde itxeko, konbentuko alde inda ere, behirutzako olako proiektu bati aurre itxeko gerriko ez dutu behar dela. Tamen eskatzen den proiektua, kreditua hundixo da, konbendurako biardana baino geixo. Hau da, aprobetsatzen da, kreditu eskatzeko zen, konbendua eta beste egin bat gauza. Ez da konbendua itxeko bakarkan eskatzen dela kreditu hau. Eta alde batera ez dezula lagazkiaga. Egisa da, azkiagakin, ez da izman legislaturan bueltaka gabiltzela, egisa da, eta hor zuek, bere momentuan, kaldun lehenengo legaldi izan dela hiru legaldi, izango zen, planteamentu desberdinak eta aukizen duen, hor kafe antzoki bat, ez dakizer, bestia, planteamentu desberdinak egon dia. Egisa da, mareatu ziala, jan askatu zian horko lurjabiak ere, horko lurjabiak ereikin nahi zegoenein, eta orduan, eurekin negoziaketa bat egon zen, eraikitzeko zer eta nola eraikitzeko. Gaur deguna egori aldatu indala, zegoenek ja jubilatu dira, ez du eraikin nahi, ematen duen ez behintzat, odakaun informazioen arabera. Orduan, oin da momentua, bere ingen aurreatzeko, eta negoziaketa bat, edo behintzat anteo bat azteko. Azkeneko legealdi honetan behintzat, 2 urtean, edo 3 urtean, ez da inolako gestioikein, edo ez da euran gana izerta aurreatu, orduan, azkeneko urtetan aurretik badakete egin diala tanteo desberdinak, baina azken alditxan ez. Eta, hori zenbakarka nahiko, uste dut. Ez da txenara, orain be, konponduko eraben arazua, euren arazua, madrazotarrekin, porque zoratu eginen da. Erekin elaga, ez laga, bai laga. Eta gaur egunin be, ez da txenara, eguneko hogeita bostaia madrazok dakarrena. Eta holan bara, ez dakigu, ondiokan zer guri proposta emango eskun.
ze eskaera emango eskun. 75 ez imarabe egin, beste 25 falta bara, kapasitate bakarre hortako. Baina euran talka bakarre, gu amengaz, espektatiban. Ikusiko hori zer eskaintzen da ben. Eskatzen duna espektatibatikan akziora pasatzea da. Bera, duda deitxu, euraken harrementan jarri eta behintzat ezagutu baina ziendan hori egoeria eta zer egin aldan. Behintzat hori- baloratu. Igual gero Uste- ezin da, Bai, baina ba. behintzat zaiakera Baina hori hori. hortan gabe. Hartu genuen gabe. konpromisoa beste eguneko Hori da. bileran adierazi Hori genuen da. konpromiso hori Hori hartzen da. gendula. Bai, Inigo. Bueno, arratsaldeon. Bueno, alkatesak aipatu du lehen zelako garrantzia dakan gaur batzen gaitxuen osoko bilkurak, aurrekontuak debate izan ditugun une hontan. Hor dago gobernukun plan bat, hor dago oposizioak egiten duen balorazioa, egiten dituzten ekarpenak, eta lehentasunak ezartzen dira. Beraz, bai, horrekin zeharo ados gaude. Sarrereta sartuaz, bi alderdiok egin dezute hizketan zelako garrantzitsua dan, sarrera kontuan eukitzea. Sarrerak nolan mutriko bezalako perfila daukan udalerri batek zelan handitu ditzakeen. Oain oso ongi azaldudan bezala, dependentzia handia dakau itundutako zergei, hau da, batez ere, Gipuzkoako Foru Aldundikoak, eta baita neurri baten Eusko Jaurlaritzakoak. Eta gu gai konpartitzen dugu, etorkizunari begira dagoela behar bada ezegonkortasun une bat, orokorra, mundu mailakoa, dakagu bi gatazka beliko oso latzak, dakagu Europa krisialdi nahiko desente baten, dakagu lehendakari bat estatu batuetan ez dakigun nondik nola joko duen, eta eragina auki dezakena planeta osoan, zoritxarrez. Beraz, kontuan, dudai gabe kontuan hartzeko gauz bat, sarrerei begira, hau da, bai konpartitzen dugu ikusi behar da, norarte iritsiko dian, gai dan, gure kasuan, Foru Aldundia, sarrera, guri agintzen digun sarrera horiek mantentzeko etorkizune begira. Gastuetan begira, sarrerekin bukatzeko, diversifikazioa bilatu behar da, hori bileretan hizketan egin genuen, gauzea da, ez dela lan erreza. Gu dakau perfil bat herri bezala, beste herri batzuk badakate industria multzo zabal bat, bere inguruan, o beraien ardurapean, eta hori abantai handia da, hori diru sarrera handiak suposatzen ditu. Gure kasuan ez da justo parekoa. Beraz, diversifikatu behar dela dudai gabe. Ados. Gastuetan sartzen bagara, eginda hizketan, komentari buruz, eginda aipamena plantio organikoan, RPT-aren berrikuspenak izango duen eraginari buruz, aurrekontuan, 200.000 euroko inpaktua izango du. Nik ez nahi jungo, deskribatu india, partia batzuk ni bakarrik pintzelada batzuk, guri atentzioa deitzen digun detailetxo batzukin bakarrik aipatuko ditut. Gerakinei buruz egon ginen hizketan, bileretan, gerakina dakoagoin 8.000 euroko bueltako maila baten, gerakinaren erabilpena handia eginda, Aitorrek aipatu ditu ze proiektu eraman di aurrera azken urteetan, baina oin dakaguna, hori, 8.000, zaindu beharreko gerakin bat dakagula. Guretzako oso garrantzitsua dena, edozein ustekabei aurre egiteko. Aipatu da lehen, estuaixoko plana deskribatu dezute, Debabaiko zaparen, zapa deituko diot, alkatesak aipatu duz terminologia, baina zapakin errazo behar bada. Hor da, joan zan urtean, 2024an, printzipioz, aurrekontutan zauan jarrita, planaren idazketa, Mutrikoko eta Debako udalaren artean banatuko zana,
Eta orain, ematen du, garapen pauso bat eraman nahi dela. Hor da, alkatesak aipatu du, 2,5 milioiko proiektu bat, teorikoki, doana, Zubizarretik, debata matrikulotzen duen Zubizarretikan, itxasoruntz, gure ulermena, estuaizua ez da hor. Osea, estuaizo berez da ur gazia aiatzen den puntura arte. Gure kasuan izangoan zen, Saziola arte. Gabiltzen, borrokatzen behin eta berriz, ia estuaizoko plan hori kontemplatzen duen Zubizarretikat uraz gora egiten duen eremu hori kudeatzeko. Orduan, beraz, jarraipena egiteko borondatea dakau, holan esan ziguten, holan komentatu zen, izan ditugun bileretan, eta, ikusten dugu, daudela hainbeste ideia, horren, eremu horren inguruan, eta guretzako hor lehentasuna izango litzake behintzat, erabilpen publiko zabal batera bideratzea, eremu guzti hori. Eta, horren hildoan egingo dugu lan. Pinaztegiko saneamendua, gauza berri honak, konpartitzea oso ondo, ur konsortzioaten erdibana konpartitzea, oso ondo ikusten dugu. Gero, esan bilerak, izan ditugun bilerak, alkatesak aipatu ditugu zelan joan dian, gure partetikan, baloratzen dugu bileretan, dakizun bezala, oposiziok alderdiok egiten ditugu gure ekarpenak, gure proposamenak, gure balariazioekin batea, eta, gure kasuan egin genituen ekarpeni, erantzun azalpen, eta erantzun, eta kasu batzutan konpromiso batzuk jaso genituen, eta, nik, gure taldearen ordezkari bezala, pizkat gainetik nahiko nituzke komentatu. Hau desarrotekan egin ginen idatziz luzatu, eta gero idatzizko erantzun jaso genituen, eta gero debatitu egin zen bileretan. Puntu bat zen landaketa forestalarentzako diru laguntzak, hor ikusten dugu, dakagula behar bada irakunben ezberdinak norutz bideratu beharko litzakeen diru laguntza hauek. Ikusten dugu bertako basoa bertako basoa landatu nahi duten lurjabei bideratu beharko litzakela, horrela gure herria, gure udala eredugarri bilakatuko litzakela usten dugu. Eta dakaguna ezberdintasunak da bertako basoa zer denaren inguruan. Hau da, segun guk ulertzen dugu bertako basoa modu batera, eta, zoritxarrez, foru aldundiak ez daka irakonoen berbera, eta, hor, gelditzu ginen, datorren urte begira, ikusiko da, debateituko dela, dagokion kasu honetan garapen batzordean debateituko dela. Orain arte ez gara puntu hortan ados batuzan batera iritsi, baina espero dugu, bizkat iristea. Osasuna eta zaintzaren inguruan, azpiegitura eta baliabidearen inguruan nahi ginoen bizkat azterketa bat egin eta ze ikuspegi zeunden. Eta, ikusten da, konpartitzen, udal gobernuak konpartitzen dituela osasun eta zaintzaren inguruko kezkak, zehaztapen gehiagorekin, aritu ginen, nolan konbenduko eraikinak instalakuntza batzuk, herriko beste instalakuntza batzuk libratuko dituen, eta honek berrantolaketa orokor bat ekarriko duen, eta hor, behar bada, aukera batzuk sortuko diela. Gero, larrialdi egoerei aurre egiteko etxe bizitzak, ikusten du eta aztertzen dauden non kokatu daitezken etxe bizitza, larrialdeko etxe bizitza, aukera ezberdinak, ez da gauza lan erreza izango, baina, hortan dabiltzala. Azkenik aipatu ginen, drogo menpekotasunari buruzko diru laguntzak, joan zen artean ezin izan zirela, kontemplatu zen aurrekontu bezala, baina ezin zian aurrera eraman,
Eta, bueno, aurten berriro ere, espero da aurrera eramatea, gure kasuan, modu espezifiko baten aipatzu genuen, proiektu hombre eredu bezala, eta, bueno, aurten saietoko garaian, da artean lortzen dugun, honek bideratzea. Guretzako garrantzi handiko gai bat da, mundu askori, zoritxarrez, afektatzen diguna. Joako saneamendu eta saturaranen inguruan bebai aritu ginen, batzordean aipatu ziguten, behar bada igual, beste momentu baten aipatuko da, edo nahi badezu zeuk aipatu saneamendaren inguruko nolan doan gai hori. Bai, plana, printzipioz, kompromiso bat hartu duzuan, ura agentziak, egon gilan behaekin bilduta, eta saneamenduan proiektua ematen duenez, arranke berri bat ingo, proiektuan redakzioakin. Hori pixkat geixo landu berko gedeu eta gobernantza egiten deunean bertan azalduko zaizue. Hirigintza bertan azaldu balko da apareja hori eta bixok egon ginalako bertan. Ez dugu asko konpartitu zeuekin, ez deulako denbora askoikan neuki zehaztasun gehioekin, eta herrirare ez deu zabaldu askoik, pixkat gure artean ere ez deulako, baina saneamenduan proiektuak emateu arranke berri bat eukiko deula, eta denbora laburrian. Hori da esan digutena. Hortikan aurrea, beheken kolaboratzen gabiltz, aldan da gure herrian alde gunenak proiektu horretan gehitzeko. Honi lotuta bai guk aipatu ginean, aspaldi hamarkadat baino gehiago, espero zain gauden eta aldarrikatzen dugun Saturuaren kodikia bernaturalizatzeko proiektu bat aurrera eramatea, eta proiektu hau aurkeztu zen, zeuek apatu dezuten bilera hortan, eta espero dugu aurten norbaitek behintzat posible bilakatzea. Asko guretzako ezinbesteko lana, olako gune garrantzitsu eta liluragarri batentzako behar duen rematea hoize izango litzake. Benetako dakaun altxor hori garrantzia emateko. Modu berdinean, Ondabarroko eremu bat, akizun bezala, zabortegi bat izan zen, gaz batzuk daude oraindikan, gazak eta lixibiatuak ekoizten ditu, zoritxarrez, zabortegi izan dako gune hori, eta behintzat gazak aurrera, hortikan ateratzeko, ez oin dakate tubo batzuk, baina tuboak soilik ateratzen dituzte modu oso geldo baten, ez? Orduan modu azkar baten gaz horiek hortikan zabortegitikan ateratzeko, proiektu eta jarduera baten eman behar da aurrera, daude prozedura tekniko berezi batzuk, eta aurten esan digute, eta konpromiso hartu dute, Eusko Jaurlaritzako urtero ateratzen dituen diru laguntzetan aurkeztuko dela berriro ere, berriro ez da aurkeztuko hain arte inoiz, saiatu geha, baina ez deu lortu hain arte hainbeste urtetan hau sartzea, espero dugu aurten sartzea. Hau da, hau izango litzake lehenengo pausoa, eremu hontan, Ondabarro eremuan, zerbait aurrera eraman nahi bada. Guk ikusten dugu toki hori kirolgune lau belardi bezala, mutrikurako arnazgune oso garrantzitsu bat, edozen kirol partikatzeko arnazgune benetan zoragarri izango zela, ikusiko du nora arte iristen gehan. Itxas erreserba eta arrantzaren kudeaketaren inguruan, bebai gure jarrera planteatu ginen, guk ikusten ditugu arrantzaren bultzada, bertako arrantzaren bultzada, eta itxas erreserbak zeharo lotuta duela, hau da, gure itxasoak pakean ez baditugu uzten, gune batzuk pakean uzten ez baditugu, ez dugula lortuko arrantzaren ugalketarik. Eta arrantza ezer baino gehiago behar duena da arrainek egotea. Alden eta hurbilen, urrutira joatearen ordez.
Orduan, irekiak agertu zian, proposamenak guk ez ginen, honen inguruan, gure proposamena da, itsas erreserba bat aurrera bilatzea, aurrera eramatea, baina horrek eskatzen du, dudaigabe udala hasi izan alda lehengo pauso ematen duena, eremu baten, baina ez da, konturatzen gea ez da la gente bakarra, daude beste gente hor barruan implikatu beharko litzakenak, baina gauz bat da, borondatea eukitzea, onelako pausoak aurrera emateko. Neurri berian, arrantzari Mutriko portuan gune bat eskaintzeko eta laguntzak eskaintzeko. Eta honi bai buelta batzuk eman genion, eta ikusiko da zer ematen duen. Dagokien batzordean debatitzeko bilitzu gara. Kutsadura akustikoaren inguruan elkar bizitzako Mutrikok daukan ordenantza berrikuspena eta pixkat indarrean ipintzea adostu zen, nolabait, badakago, udal honek badaka tresna bat, kutsadura akustikoa esaten deunean, gu finkatu nahi ginen, guk sortutako zen, guk biztanleok sortzen dugun kutsadura akustikoa. Tabernak edo lokalak edo terrazak diala. Orduan, elkar bizitzako ordenantza hori hartuta, ikusiko da zer ematen duen. Espazio publikoa beren ganatzea ezinbesteko lana da, eta baita ere, honen terrazaren inguruko ordenantza, nahi da, Mutriko badauka terrazaren inguruko ordenantza, eta horren berrikuspen bat baina da eman. Eta azkenik daukagu, Jonek aipatu duen, eta zuek aipatu duzuten, azkeagako eremua. Guretzako ezinbesteko garrantzi oso handiko gune bada, EAJak modu berean ikustea, pozgarria da, eta bilduk baita ere, konpromiso batzuk hartzea, guretzako garrantzia handiko puntu bat da, ez? Gure planteamendu izan zen, udalak hartu dezala modu zehatz eta aktibo baten parte, badakit, honei buruz debatitzen egon zatera, oindala gutxi arte, osako bilkura honetan, baina lehentasunezkoa da guretzako, toki hau, toki hau alden eta alegin gehienak bideratzea, toki hau Mutrikoko arnazgune bilakatzera, Mutriko berdegune. Toki laua da, daka erresidentzia, ambulategisa, buelta berdinean, belaunaldi ezberdineko topagune izan alda, eta aste honetan eukidegu gainera ekologia batzordea, Jonek eukidegu klima eta energia planaren aurkezpena, ikusten dugu, ekologiako batzordea nahiko indar hartu duela, pasadan legealdetik ona, aurrekontua desente igo da, eta pentsatu nahi dugu horren atzetik dagoela, sinismena, ingurumena garrantzitsua dela, eta transversala modu berean, ez? Teknikari bat daukagu, zorionez, orain, baita ere, eta orduan, justo azalpen honetan agertzen zen puntu bat, non, Mutrikoko herria klima aldaketari buruz aritu ginen izketan, justo plan honen azalpenean, eta klima aldaketa gauz bada, klima aldaketaren arintzea, ia lortzen dugu, baina gu gaude beste fase baten, gure debata beste fase bat da. Zelan babestu gaitezen klima buelta ezina den klima aldaketa honi aurre egiteko. Eta hor, sartzen da Mutrikon kasuan, gune hau, Azkiaga eremua, izan aldala klima aldaketari begira, babesleku oso garrantzitsua, ez bakarrik biztanle ontzat, baizik eta beste bizidunentzat baita. Hau azalduta, oin labur bilduz, guk baloratzen dugu, udalak hartu dituen konpromisoak, gure ekarpenekiko, urtengo aurrekontu begira, konturatzen gara
gerakina gaurtzen dagoela, lehen azaldu duten bezala, Nesteko eta estatuko funtsak bukatu dira, eta aipatu den mailegu edo ustezko mailegu baten sartzeko zorian gaudela. Gastua kontrolatzeko azaldu zeion borondatea konpartitzen dugu, ezinbestekoa da, gastuak gerriko estutu behar da, eta topatu behar da, egoera, lau milioi eta erdiko mailegu hori, ustezko, espero dugu gutxiagokoa izatea, gauza zerixo bada, oain azaldu dan bezala, eta guk gure ekarpenetan inpaktu, nolabaiteko inpaktua, aurrekontuen inpaktua daukan atal usten dugu ia bakarra zan Azkiagako eremua. Benetan hor, usten dugu merezi duela datorren belaunaldiei begira esfortzu bat egitea. Aldi berean nahi dugu esan, ekintza batzuk, aurten proposatzen ditugun ekintza batzuk, daramagula urte asko proposatzen, hamarkada baino gehiago kasu batzutan, lehen aipatu dituenak, Saturaran, Ondabarro, eta ikusi nahi dugu 2025 honi begira, ia nolan, azaldu zaigun borondatetik hasita, zertan bilakatzen dugu. Urte asko daramagu eta ja aiatu gara puntu batea, Santo Tomas bezala, ikusi nahi degula. Ikusi nahi degula hori nolan gauzatzen dan. Nahi dugu gehitu puntu honi, udalaren kudeaketaren barnean, kudeaketarekiko planteamendu batzuk, ezberdintasun batzuk dauzkaguzela, eta bai gure kezka aurrekontu honek nahiko potoloa dela eta oso tientuz ibili behar garela. Aztu zaite aipatzea, guberai ikusten dugula arauen berri ikusketa, ezinbestekoa dela, aipatu dian hainbeste arrazoi eta beharrengatik. Ez bakarrik etxe bizitza lortzeko, baizik eta gure ingurumeana zaintzeko. Lehen Aztontako Ekologia Batzordean aipatu zen bezala, txertatu behar dira klima horietako klima eta energia sartzen dituen legedia eta baldintza. Beraz, ez du bakarri lagunduko aipatzen dian, etxe bizitzan politika aldatzeko, baizik eta beste hainbat gauzetarako. Eta horbe bai, diru hori ondo bideratuta dago. Guk gaude puntu baten, guk baloratzen dugu egindako lana, bilera horietan, ez gaude oin gure partetikan, ez gaude baiezko borobil batek emateko puntuan. Ez gaude ezeskoan dudarik ere ez, ze guk hartutako konpromisoak, kontutan hartu dira, baina modu orokor baten, oraindikan ikusita daukagun egoera delikaua hemendik aurrera, usten dugu, gure bozka abstentziora joango da. Nik uste erantzunak eman da dozela, gure konpromisoak hartu gendun gure aldetik behintzat, nik uste punto danetan borondatia jarri gendun aurre eramateko, eta erantzun dado, idatzitxa do, eta nire aldetik, gure aldetik, ez dakitx. Hor, 2.500.000 ez du aixokoa nik ez dut aitxatu, nik bakarri jarri esan dut 10 euroko partidia zauala, baina bai batzordian aitxatu noala, FAPetikan etorreko diala 2 milioi. Debata mutrikun artean ez du aixoko proiektua bideratzeko. Bai, 2,5 ez dira, gero 2 milioi dira, gero erdi hori hor gelditzen baldin bada, lehen momentu baten esan detela, ez du aixoko 2,5 milioi, ez dut aipatu gaur, batzordeko kontua dira, 2 milioi dira. Tapetik datozen horrek, baina, ez da, Aitor, zeo. Nik bai, Inigoi eta bai, Joni, erantzutzeko, ez? Esan dugu munduaren egoeria ez dela normala.
hori badakiguk eure, ez dela normala, egoeria alrebesa, politikua, soziala, ekonomikua, dana. Eta gu ere horren jakitun gea eta horren atzetik ibiltzen gea, hori kontrolatzen, saiatzen gea. Horren aurrian esan, guandala 6 urte, espaliman hori oker, COVID euki ginen. COVID euki ginen, 2 hilabete hon ginen etxian, etxetikan urten gabe, 6-7 hilabete normalidadea, 6 urte bete normalidade horri gabe, eta horre ere, sarrerak dutxutxu zian, eta irteera onditxuen zian. Eta horrela, kapaz izan ginen, momentu hori ere kontrolatzeko. Horrekin nahi duen esan, egoeria ez da erraza, ez da esango erraza, baina gure aldetikan, egoera horren aurrian, sarrera kontrolatu, eta irteerak ere kontrolatu. Ez, parkatu, nik biren bakarrik. Guken jau, lan baten jau, lehentasuna konpartitzeko danon artian, ez? Egin jau lana batzorde guztietan. Estepa, bizat gilditzen azta, estepa, azten itxute, eske, sentiurena bizat, ez da engainauta ero, ez da izalan. Guke lan bustik etxen dugu konpartiun naxan. Lehentasunak epintxen dugu gurik eta zuenak. Eta, etxen dugu lan hortako, eta, gerokun sorpresi ikusten dugu. Holanda. Jo, bakarrekan, partekatu lana beti bizi guztian danokin dugu. Gobernuan egonean alderdi guztiok batzordietan partekatu izan dugu da negoziatu egin izan dira. Eta batzutan alde bozkatzen da, bestatuan kontra, eta ez da abstentzioa. Gu gobernuan egon urte guztietan kontra bozkatu dezuek. Kontra egon, urte guztietan. Ez da kontra bozkatu. Ni esaten zuen ze bota bizuenik. Baina lehentasunak, zer, guken jau lana, guk ikusten gudu bezala, gu konpartiu, zuk esatezun konpartiu hori, oantxe konpartiu rau. Eta lehen konpartiu rau? Lehen konpartitu genuen, hori zena nire galderia. Nahi bileretan ez deten zehatxarrea zein nahi, baina ez da ditena oso klaro gelditzen da, igual urrungo urtean lanketa hori inberko dut, igual bilera hori eta juna horretikan, kompromisoak eta gauzak eskatzen dianean, eta eskatzen dianean 9-10 lerro, eta 9-10 lerro datikan 9 kompromiso hartzen dianean, zeuekin 2, eta kompromiso horiek zerren truke dira. Ez dut, gu komprometitzega ulertzen deulako, eskari horiek, makida horiek dozela sartzeko, eta nikola ulertu, igual gaizki ulertu. Inar, abstentzioa justo, borontate hori ikusteu, bai, ez da kontrako poskia. Hartzeu kompromiso hartzezue, bale, oso ondo. Guazen ikustea, zeitzen dezuen, hori abstentzio hori da, urte ongo, beha. Nik ez dut oso ondo ulertu orduan. Baina ezke guk, zuek ulertu, guk gure erabaki hartzen deu, gureakin arduratzen eta zuenakin arduratu. Bale? A ber, bai, nik bai, falta nahi, nik bai, pizkate azalpenako neteko. Azaldu eta horretikan, baloratzen dugula, zelan kudeatu dian, gure kasu konkretuan, eta zelan erantzun dian. Baloratzen dugu indako lan, eta gure ikuspuntutik ezinbesteko lana da. Aurkeztia, eta, oposizioa aukerak ematia, beraien proposamenak azaltzeko, eta holan gainera oposizioa daka aukera, ikusteko, baloratzeko, nola baiteko, zemaiateko kompromisoa dagoen. Aurrekontuetan baina, bebai, aurrekontuetan daude beste ikuspuntu batzuk. Ze arlotan daukan udal ekipo bakoitzak beraien lehentasunak. Demagun, komenduko proiektua, 5 milioi eta erdikoa. Gure zalantzak azaldu ditugu, komenduko proiektuan, bai, azaldu ditugu. Bai, azaldu ditugu, bale. Orduan, honetaz aparte, guk ulertzen dugu udala dagoen, gobernuan dagoen taldeak dauka beraien programa propioa. Izan alda, neurri bat erte konpartitxua edo ez. Gero daude
bueno, gero daude bilerak. Guretzako, egin dan planteamentua, nik uste dut, ezinbesteko planteamentua dela. Osea, egon behar dira, planteamentua diot bilerak, proposamenen jasoketa, proposamenei erantzuna, ezinbesteko lana dela, gau egin beharreko lana dela. Baina ni nahi nukena azpimarratu da, batetik, udal gobernuak beraien planteamendu, beraien lehentasunetan konpartitzu alditugu, norri batea edo ez, gauz batzutan, eta ikuspegi, badibidez, estuaixoko plana, gure irakurmen propioa daukagu, irakurmen propioa komentuai buruzkoa, eta ez hori bakarrik, gero daude bebai, aipatu dut, udal kudeaketaren barruan dauden, ezberdintasun dakaunak, taldean ezberdintasunak dakaunak. Guzti honekin batuen gara, aztertuen dugu, eta azkenean, iritzi hortara aiatu gara. Eta, Saberrik aipatu du, ikusi behar dugu, zelan gauzatzen den. Bakizu pasatzen zaigun guri, daramagula, pelmadi ematen gauz batzukin, gure aintzinako ekologia batzordeko pelmada gai batzukin, ezin dila, inoiz ez diala aurrera eraman. Batzurentako izango den dia, tontokeri batzuk, guretzako lan handia, garrantzi handikoak, eta ez dugu lortzen. Eta esan dudanean, Santo Tomas bezala ikusi nahi dugula bai, nahi dugu ikusi zertan gauzatzen den konpromiso hauek. Guk zuen hitza hartzen dugu, zuen konpromiso hartzen dugu. Nahi du ikusi praktikotasunari begira nora iristen garen. Hori nahi noan azaldu gure partetik amentzat. Bueno, listo, argi gelditzu da non posturia zein dan, eta aurrera jarraitzuko dugu. Lehen esaneten bezala, 3. punto hontan beste azpi atal batzuk ere badoz. Orduan, mutrikulantzen Soziedade Anonimoaren aurrekontua. Mutrikulantzenek bere maileguai aurraitzeko udalak etxen dio transferentzia urtero, ez dakit noizko kontua da, baina nik hemen bizi guztixan entzun dut hori. Urtero pasatzen da plenotik, egun hontan ere, udaleko aurrekontuakin batea, eta zorionez aurten izango da azkena, datorren urtean ja ez edukiko azpi punto hau, bi bakarrik izango dira. Maiatzaren 31ako dana ordainduta egongo da. Aurtengoa, zor kapitala 54.000 euro, 440 euro, 404.440 euro, eta 87 zentimokoa da, hortikan 43.956 euro eta 63 zentimo amortizazioako izango dira, eta 484 eta 54 zentimo interesak. Zehose honekin? Ez? Ez, ez amakarkan hau jendeak ulertzeko zer dan, dela egainaneko ez. Hondaberriko aparkamentua, bere momentuan, ondela 20 urte inzan, torren zorrak egon geha urtero pagatzen, da aurten amaitzen da hori ere ordaintzia. Kostatu da, baina berri hon bat behintzat. Bat gitxio datorren urteako. Eta 3. eta amaitzeko plantilla organikoa. Plantilla organikoa ere beti basatzen da aurrekontuakin. Aldaketa batzuk egondia, iaztikona, egonkortze prozesu bat emandalako udalian, eta egonkortze prozesu horren baitxan aldatu dira lanpostu batzun egoera. Orduan, lehendik utziko bakante zozen lanpostu batzuk, oan jabeguan gelditzen dira, eta dira 4 udaltzain eta 3 administrari. Zehose? Ai, barkau, egisa, eta 3 musika irakasle, bai. Zehose? Ez? Gozatxo, bakarrik, ia lortzen dugun, azkenian, gure biztanlegoari dagokion azpiegitura administratiboa behin betiko badakigu, ez dela lan erreza, baina, lehentasun handiko beharra da gure odolari begira. Bosketa jongo gaurduan. Mutrikoko udalaren 2025eko ekitaldirako aurrekontu orokorra eta bere baitxan jasotzen dian dokumentu danen aldeko bozkak.
Abstentzioak 6 aldeko eta 6 abstentzio. Kontragoik ez du. Bueno, onartuta gelditzen dira gure aurrekontuak. Eta azkenengo puntua, erregu galderak. Ja, nik uste, ja. Bai? Ni puntu badakat. Ez dakit zuei iritzi zaizuen, gure iritzi zaigu kezka bat, Santa Elena inguruko lurjabe batzuen inguruan, bide baten inguruan eta sorbide baten inguruan dagoen errekurtso bat buruz. Nahiko kezkatuta daude, horren inguruan, zehozer dakigu, Hombre, nitatxena entzun dut Xabikin, aparejadorekin, hor zertan zehoz entzun dut bere komentatuta, ez? Ziur ez da ze detalle, ez da hori da, zuk esatezun bidea da. Behar bada izan alda. Bentsate hori komentaztan, ez da txena da, aztertzen da horre bezala badakau beste arrazo, beste bide batzukin, baina, bueno, hori bai, hori konkretuki izaztan, komentatuta da, esango zute. Ez que jaso dute enplazamendu bat eta ez dakite zelan jokatu, eta horren, hori, enplazamendu hori, rekurso baten ondoro inguruan da, eta nahi dutena jakin da. Santalenako bidea esaten dezunean, Santa Batatik handi joana da? Ez dakit ziur. Bueno, eta hirigintza batzordean tratatuko dugu gaixa. Baina kanpeineko esatezue? Ez dut uste. Ez daki zehazki ze bide dan. Bai, irigintza, bai. Derrigortasuna, bueno, idazkari galdera bat, derrigortasuna dakate enplazamendu hori erantzutea. Osa, baita irajun behar derrigorrez, kezka hori dakate, derrigorrez jun behar dian eta abogagoa behar duten, osa, kezkatuta, ziarrik kezkatuta. Bai, urrengo batzordean. Bale. Bai, ez hori transmititzu dien euri ere, da, bueno, hori aztertu, tramituteko da, erantzun emango zakue. Bueno, honen bestez, gaurko udalbatzai bukaeri emango dixegu.